bere beldurrak kontatzen dizkidan lehengusina bat du. Batzuetan jazarpenak izatearen beldur dela. Norbaitek jarraituko dion, ezetzari kasu egingo ez dioten. Zu, etorri niregaz. Ez, bai. Gero berak nahi duen bezala janztearen beldurra. Provokatzen dagoela esaten dietelako. Bere janzteko estiloa hori bada ere. Bueno, nik uste ja baina lantzera, Vale. Bueno, agur, erote. Bestetik, gauean kalera bakarrik joatearen beldurra. Beste batzuetan berari ere lagunei gertatzen zaizkienak kontatzen dizkite. Kaletik doazen bitartean mutilek piropoak botatzea, begiratzea, ikutzea, baina guzti hori bukatu egin behar da, eta nire lehengusina horrekin bat dator. Ez jarraitu. Zergaitik.